Gaurkoan Larreundi Olaberria auzo elkartearen egoitzara gerturatu gara eta gurekin kameraren aurrean Mikel Balero dugu auzo elkarte honetako kide dena eta datozen minutuetan Kalean Bai programaren aitzakiarekin auzo elkarte honen jarduera zein den eta zertan ari diren ezagutzen saiatuko gara. Beraz, lehenik eta behin Mikel galdera zabal bat luzatuko dizut. Hau da, nola deskribatuko zenuteke gaur egun Larreundi eta Olaberria auzo elkarteak duen egoera edo? Bueno, egia esan orain dela urte batzu, 4-5 urte ja, jende berria sartu ginen, egia da bazela, auzo elkarteetan orokorrean, adineko jendea egoten da orokorrean, eta hemen horrela zen orain dela 5 urte arte, baina orain dela tarte hori jende berri bat sartu ginen, igual gazteak ez garenak ere, baina gazteagoak garenak lehen zeudenak baino, eta egia esan nik uste dut oso harrera ona jaso genuen aurretik antzeuden horietatik, oso ondo integratu ginen eta nolabait berpiztu genuen, zen lehenagotik jende oso gutxi eta adinekoak ziren auzo elkartean zebiltzatenak, eta orduan gu gogoekin edo sartu ginen, eta egia esan azken urteetan gauza asko martxan jarri ditugu, proiektu berriak, espazio berriak ere bai, eta esango nuke orokorrean pozik gaudela egiten ari garen horrekin, nahiz eta segurazki askoz gehiago ere egin zitekeen, eta de hecho askotan okurritzen zaizkigu beste gauza batzuk egin daitezkenak, eta kaso ahalmenik ez daukaguna denari heltzeko, ez? Baina orokorrean bai esango nuke, nire ikuspegitik behintzat, pozik gaude egiten ari garenakin. Eta konta iguzu, zeintzuk dira adibidez gaur egun eskuartean dituzuen proiektuak edo duela gutxi abiarazi dituzutenak jendeak jakin dezan? Asko dira, egia da azkenean auzo elkarte batetik gauza asko egin daitezkela eta gauza interesgarri asko azkenean auzo komunitatea indartzeko eta baina batzuk aipatzeagatik, orain dela urte terdi martxan jarri genuen auzo lokal berria, orain 2 espazio ditu gauzoan eta horrek ahalbidetu du ikastaro eskaintza asko handitu ahal izateko, ez? Lehenagotik bazeuden jada ikastaro batzuk, baina gaur egun beste asko tai chi, pilates, sebillar dantzak eta martxan jarri dira espazio berri horri esker. Beste jarduera garrantzitsu bat, eta igual gero sakonduko dugu hizkuntzak ikastaroak ematen dira, inglesa eta euskera konkretuki, eta euskeraren kasuan, EKArekin hitzarmen baten bidez, euskera klaseak ematen ari gera auzoan. Bestetik azken urteetan ere bai, kulturartekotasuna desente lantzen ari gera, 2 edo 3 urtez kulturartekotasun asteak edo hilabeteak antolatu izan ditugu, eta horrek indarra hartu du pixkat gure jardunean, azkenean uste baitugu gure gizartea, gure auzoa bera geroz eta anitzagoa dela, bere garaian ere bai jende asko etorri zela kanpotikan, eta nolabait gure auzoak hortikan sortu zirela, eta nolabaiteko harrera eskaini zitzaiela hoiei, eta gaur egun etortzen direnei ere bai, ildo berdinetik jarraitzea uste dugu dela egokiena, eta orduan pixka bat hortikan kulturartekotasuna sustatu eta auzoa denon artean osatzeko ekimen desberdinak antolatu izan ditugu. Nire atzean ere bai bideoan ikusten ari direnak ikusiko dute, bere garaian ere auzo plana egin genula eta bertan auzoaren hainbat erronka identifikatzen genitun, auzoan egindako parte hartze prozesu baten bitartez planteatu genuen auzo plan hau, eta hor baude mugigortasunari, hirigintzari, ekipamenduei dagozkien hainbat erronka edo planteamendu, eta horiek ere bai aurrera ateratzen saiatzen gera, izan espazio batzuen peatonalizazioaren inguruan, izan oso aldarrikapen handia litzakena plaza baten beharra auzoan, orduan horre jarduera edo ekintzak ere bai burutzen dira. Gero asko ere bai aurrekin eta familientzako eskaintza, adibidez aurrentzako ipuin kontalaria eta liburutegi planteamendu bat, igual liburutegi bat ez da, azkenean gu oso gertu gaudelako CBAtik, ez? Baina bai azkenean irakurletasuna sustatzeko planteamenduarekin, ipuin kontalariak eta antolatzen dira, eta oso harrera ona izaten dute.
Eta segurazki asko gelditzen zaizkit, baina bueno, horiek dira bazken urteetan martxan jarritako ekintzetako batzuk. Hori da, jarduera oso anitza eta elkarrizketaren hasieran ondo aipatu dugun moduan, kalean bai programa honen parte zarete, beraz, euskararekiko kezka eta ardura baduzue auzo elkartean eta bide horretatik lan egiten saiatzen zarete, ezta? Bai, aipatu bezala euskara klasea eta euskara taldeak talde bat martxan jarri zen, orain dela ja 3 urte esango nuke okerrez banago, hori Aekarekin elkarlanean. Iruditu zitzaigun bai guri eta bai beraiei interesgarria zela azkenean beraiek eskaintzen dutena nolabait auzora hurbiltzea. Egon daitekelako jende bat nolabait erraxago etorriko den auzo elkartera Aekako egoitzara baina euskara ikastera, eta horrek oso ondo funtzionatu du. Bertan dauden ikasleak euskara ikasteaz gain, euskararen sustapenerako oinarri oso importante bat direlako auzoan, eta hortikan euskara batzorde bat sortu da, zeinetan ikasle hauetako batzuk, baina baita ere beste auzoko eragile batzuk, izan Eguzkitza eskola edo auzo elkartea bera noski, eta euskara batzorde horretatik ekimenak antolatzen ari dira ere bai euskararen sustapen horretan, eta euskararen eguna, euskaraldia, korrika, eta ekimen garrantzitsuak bilakatu dira azken urteetan gure auzoan eta gure nolabait egitarauan, eta iruditzen zaigu azkenean zerbait oso positiboa bezala, azkenean nolako konpromezu bat hartzea gure hizkuntzarekiko, sustapen hori egitearena, eta azkenean nolabait gutxinaka auzo elkartea euskalduntzeko norabide hartzea. Horixe da, ez dakit auzotarren eta baita auzoa osatzen duten dendari ezberdinen artean, edo aipatu duzu Eguzkitza eskolaren artean, parte hartzeko jarrera aktiboa nabari ote den, edo zuek zaudetenetik nolako aldaketa nabaritu duzuen? Adibidez eskolarekin harreman elkarlan oso estua dugu, eskolak pertsona jarri du pixka gurekin harremantzeko eta nolabait ardura hartu duna auzoan egiten ditugun gauzak ere bai eskolara eramateko edo eskolan egiten dituztenak auzora ateratzeko. Eta hor adibidez badago ekimen bat, bigarren urtez burutu dena eta auzoko merkatari eta ostalariekin dela euskerak saria du ekimena, zeinetan aurten eskolak berak antolatu du, baina auzoko merkatari eta ostalari guztiekin esango nuke, eta horra azkenean bilatzen dena da, edo planteamendua bada, komertzio horretara juduterakoan, lehendabiziko hitza euskeraz egin ezkero, zozketa batean parte hartzen duzula, ez? Eta hori egia esan oso polita ikustea, azkenean eskolatik kudeatzen dela eta ez eskolatik estamenduetatik, baizik eta ikasleek beraiek parte hartzen dutela, azkenean aurten txikienek egin dituzte igual kutxak, gero rifa horiek sartzeko, beste batzuk egin dituzte kartelak, beste batzuk dira komertzioz komertzio, azkenean eskola osoa nolabait dago inplikatua planteamendu horretan, ostalarien eta merkatarien aldetik oso harrera ona izan da ere bai, nahiz eta asko dagoen oraindik egiteko, hizkuntza ohiturak nolabait auzoan aldatzeko, ez? Baina bai iruditzen zaigu azkenean pausoak badirela, bide interesgarri badela, eta bai elkarlan hori eta bai komunitate izaera hori indartzen direla horrelako ekimenekin. Eta auzo elkartearen barnean nola zabiltzate? Eskuak falta zaizkizue, boluntarioak onartzeko prest al zaudete? Bai, noski. Azkenean ez gaude gaizki eta nik uste dut bai pixkate auzo elkartearen bihotzean edo oinarrian edo junta ez dugu funtzionatzen horrela junta oso itxi bat bezala, baina nolabait pixkate egunerokoan gaudenen artean talde majo bat osatzen dugu, gero ia da inguruan baditugula beste talde batzuk, beste eragile batzuk, beste pertsona batzuk parte hartzen nahiko aktiboki, baina lehen esaten nuen bezala gauza asko egin daitezke auzo batean, auzo elkarte batetik, orduan horiek aurrera eramateko jende gehiago prest egongo bazen, ongi etorri izango zen. De hecho, oraintxe bertan adibidez, orain dela hilabete gutxi auzo elkarteko lehendakaria zena Roberto zendu zen, eta berak paper oso garrantzitsua betetzen zuen, hemen azkenean egunerokoan bazkidetzak eta bidaiak antolatzeko adinekoentzako eta eta nola referentzia hemengoa, eta horre galera handia izan du alde horretatik, baina egia da beste 2 pertsona ere bai sartu direla pixkatu txune hori betetzeko, eta azkenean kristonada ikustarena
batek faiatzen duenean nolabait, beste batzuk etortzen direla, ze bestela ezingo genuke gaudenen artean ditugun gauza guztiak aurrera eraman. Noski, eta aipatuko dugu maiatza hilabete garrantzitsua izango dela Larreundi auzoarentzat, hain zuzen ere auzoko jaiak ospatuko dituzuelako, ez? Azkenean horrelako ekintza puntualek zentzua ematen diote ondo ezaltzen zenuen moduan, elkartean egiten duzuen jarduerari. Bai, eta ez ditut aipatu orain arte gure jardueretan, baina egia da jaiak edozein auzotan badirela nolabait urteko ekimen nagusia eta nolabait markatzen dutenak pixka bat auzo elkarteen jarduna, ez? Orduan, ja daramagu ere bai urte batzuk hiruzpalau eguneko egitarauak antolatzen, ferialeku batekin futbol zelaiaren ondoan antolatzen den dagoen aparkaleku horrekin. Oso pozik gaude azken urteetan izandako jaiekin, oso ongi atera dira, jende asko, egia da Irungo lehendabizikoak izaten direla, orain zalantza sartu zaitea lehendabizikoago bigarren agien, ez dakit meakan edo ez diren bai, apur bat aurretik ibiltzen dira. Baina hortxe, ia lehendabizikoak ez badira, hortxe, eta azkenean jendea udaberrian, eguraldi egiten badu, gogoz hartzen ditula, bai auzokoek, bai irundarrek. Orduan aurten maiatzak batetik 3 izango dira, nahiko aurreko urteetako formatu errepikatuko dugu, kontzertuak izango dira, buru handiak eta erraldoiak izango dira, bazkari herrikoia. Aurten nobedade bezala bat taldearekin, atletismo taldearekin, lasterketa bat antolatuko dugu aurrentzako. Hor ere bai esatea jaietan, baina urte osoan zehar badugula elkarlan oso estua eragile desberdinekin, kale hezitzaileak, Zubia inklusio zentroa, eskola lehen aipatu dudala, guraso elkarteak eta bar, eta horiek ere bai nolabait jaietan parte hartzen dute, eta kasu honetan atletismo taldearekin batera Zubiakoek ere bai ibiltzen dira, eta ibiltzen garagu ere bai, eta orduan pentsatu genuen, azkenean zela ekintza polit bat, gaur egun gero ez da kirol gehiago egiten dela, eta korrika eta kasu honetan aurrentzako izango da, eta hori izango da pixka nobedadea. Zubiak tortilla patata txapelketa antolatuko du, egitarau nik uste dut politia izango dela, eta eguraldiak laguntzen badigu, segurazki aurten ere, espero dugu behintzat, arrakastatsuak izango diela. Guk ere hala izatea espero dugu, eta ja da, elkarrizketarekin amaitzeko Mikel, konta iguzu, zeintzuk dira Larreundi Olaberria auzo elkarteak etorkizunera begira dituen erronkak edo asmoak? Plan, segurazki asko esanako nizkizuk ez, baina esan dudan hildotik nik uste dute kulturartekotasunaren lantzea eta komunitate kohesioa lantzea eta hori euskeratik egitearen ere bai badela gure erronka nagusietako bat, azkenean auzoan dauden harreman, eragile eta pertsonekin azkenean harreman horiek estutzea eta nolabait komunitate hori trinkotzarena da nik uste dut edozein auzo elkarteren eta gure kasuan ere helburu nagusietako bat. Gero aipatu genezake fisikoan edo urbanistikoan plaza baten beharra badugula auzoan, gaina uste dugu horrek emango zigula, ez daukagu gaur egun horrelako espazio bat komunitatea egiteko balio duen hori ez, eta hori bada nolabait behar badaukaguna eta espero duguna epe ertainera behintzat gauzatu ahal izango dena. Eta ekipamenduen aldetik konten gaude, lehen esan bezala, bigarren lokal bat lortu genuelako orain dela 2 urte eta horrek eman digu aukera beste gauza asko martxan jartzeko, baina epe ertain batera edo ertain luze batera bai ambiziosoak izan nahi dugu eta uste dugu azkenean horrelako ekipamendu zabalago, zentralizatuago bat inkluso planteatzen auzo elkartearen funtzio tradizional horiek gainditzearena.